Fermintxo Zabaltzak Leslie Feinberg idazlearen borrokalari transgeneroak saiakera euskaratu du. Idazle estatubatuarraren bizi guztiko laburpena da liburua. Itzultzaileak Katakrak argitaletxearekin ekarri du euskarara. Leslie Feinberg Londresen ezagutu nuen, Londresko liburu denda batean, eta irakurri ezagutu bezain laster izugarri gustatu zitzaidan, persona miresgarria iruditzen zait, eta berehala erabaki nuen bere bi lan nagusiak euskaratzea. Marimutila handi baten bluesa, Stone Butch Blues, eta gaurko hau borrokalari transgeneroak edo inglesez Transgender Warriors. Gaurko hau saiakera bada, eta egia esan da, persona honen bizi guztiko lanaren laburpena edo bilduma. Persona hau, Leslie Feinbergek bere burua definitzen zuen, esan ez zela iraultzaile komunista, transgeneroa, lesbiana, judu sekularra, eta bere lanetan, berari tokatzen zitzaion esperientzia gogor asko bizitzea, trans izateagatik besteak beste, eta bere buruari galdetzen zion, ez dakit, betidanik izan dira persona transak, betidanik izan gara persegituak, zapalduak eta bar, eta hori dela eta hasi zen ikertzen, dokumentatzen, dokumentazioa biltzen, irudiak biltzen, eta horren emaitza da borrokalari transgeneroak liburua. Hor ikusten da, zeleko izan duen sexuak eta generoak eta sexuaren eta generoaren mugak zeharkatzeak historian zehar eta munduan zehar. Eta hori dena analizatu du ezkerreko perspektiba batetik, hau da, transen zapalkuntza aztertu du loturik naziotasunarekin, langile klasikoa izatearekin, arrazarekin eta bar. Eta, nik uste dut, zer ekartzen duen liburu honek, batetik nobedadea da euskaraz dagolako eta ez dagolako erderaz edo frantsesez, eta behintzat uste dut euskal irakurleari nobedade bat ekarriko diola, eta gero uste dut ekartzen dituela gauza ez ezagun asko, adibidez uste dut nahiko ezaguna dela, adibidez Ameriketako natiboen artean trans espresioa zela eta onartua zela, hori uste dut neurri batean ezaguna dela, baina Leslie Feinberg erakusten ditugu ez bakarrik Ameriketako natiboen artean, baizik eta adibidez Europan oso berreki arte ere, bazirela transespresioak eta gainera askotan burrukari lotuak, adibidez herri lurren edo komunalen defentsarekin lotuak, bazirela transespresioak eta esanen nuke gehien ondako ez ezaguna zela hori, eta Feinbergek erakutsi egiten digu. Hor zegoena ikusezin zena ikusgarria egiten digu. Berak zapalkuntza handia bizi izan zuen transa izateagatik, baina ez horregatik bakarrik, lesbiana izateagatik, judua izateagatik, langile klasiko izateagatik, eta bere inguruko lagunek ere zapalkuntza handiak bizi izan zituzten, eta orduan berak dena loturik ikusten ditu. Eta horixe, orduan, eta gainera bera komunista denez, transen zapalkuntza interpretatu du, berak dioenez, ikuspuntu marxista batetik. Berak ikusten du, loturik dagoela jendartea klasetan zatiturik egotea, eta transen zapalkuntza, ez? Berak esten du, besteak beste, gutxi batzuk botere guzia eta diru guzia izateko komeni zaiela jendartea zatiturik eta elkarren kontra borrokan izatea, ez? Eta besteak beste horren baitan kokatzen du emakumeen kontrako gorrotoa, transen kontrako gorrotoa, arrazakeria. Liburuan garai guztietako, garai askotako eta munduko leku askotako lekukutasunak biltzen ditu. Batetik bere esperientzia personalak, baina batez ere garai askotako eta leku askotako lekukotasunak.